omenaldi ematera, Jon eta Unai dira bi pertsonak niretzat, guretzat, gure borrokan ibili direnak. Gu lehenago diaiek baino eta diaiek bi ondorengoak. Borroka horretan ezagutu degera eta nik ezagutu dut Unai epistolarki. Nik ezagutzen dut pertsonalki. Eta gaur hemen Jon dago, eta niretzat oso pozgarria da, eta Euskal Herriko guztientzat oso pozgarria da, gutxienez, frantses gobernuari, zure eskubidea lorraraztea. Eta hori da ohore handi bat, abertzale guztientzat eta hemen gonden ontzat. Zerbait lortu dugu, zu hemen egotea, zure amaren errautzen aurrean, agur bat emateko, eta eskatuko dizut emateko ere, Unaien izenean, neukere emango dioten bezala. Unai ezin da etorri, ez. Unai beste kate motz batzuk lotzen ditu. Unai Puerto Hiruko kartzelan dago. Puerto Hiruko hilkorra, kartzela hilkorraren zuloan, katain motzez loturik. Baina ez du arnasa galdu, eta ez du galduko ere, gu bialduko diogu hemendik gure arnaz beroa, jarraitezan, tinko eta zintzo, jarraitezan betiko modukoa, abertzale zintzoa, euskaldun jatora, eta etorkizunari begira, aldun guztia egiten. Beri zenean ere, omen aldirik, zumeena, baina bihotz erditik emana bere amari eta aitari. Ezin izan ditu musu eman, zergaitik. Kartzeleroak, ez, Espainiar gobernuak, eta dituen epaileek giltza dute, baina giltzorek ez du aterik zabaldu. Eta ez du zabalduko, momentu honetan, etxaila oso tinko gogor dagoelako. Ez diogulako, behar beste, inposatzen, gogortzen, edo bultzatzen, geurea lortzeko. Nahi duen egiten ari da, eta erabaki bat hartuta du, eta hemen nahi dut garbi iparraldean utzi. Erabaki hori hartuta dauka, Espainiar gobernuak bere epaileekin, hil daitezela barruan, eta kanpotik ere inor bizirik sarez daite. Beraz, hori eskuratu behar dugu, hori guk eskuetatik kendu behar diegu. Ez dute nahi, bizirik ateratzea, aurreko astean, Xavier Reyen omenaldian egon ginen Iruñan, Puerto Hirutik hilik ateratakoa. Ezin dugu lortu, ezin dugu utzi hori gertatzea, gehiago. Azkena izan dadila, eta hori nahi dut hemen adierazi. Azkena izan dadila Xavier Rey. Ez diezagun hemen, gure Unai eta beste guztiak horrela atera izatea. Baizik ohorez eta merezi duten bezala. Unai oso momentu txarrak pasatzen ari da orain. Ezin ditulako bere maiteen artean egon, beren alabak eta beren bilobak eta beren anaia reban artean. Eta bere amaren errautzen aurrean. Oso gaizki pasatzen ari da. Baina hori guk ere konpon dezakegu. Bidea ezin diogu etxailari nahi duena egiten ari, utzi. Aurre egin behar diogu, tinkotasunez, borondatez, eta aldegun era guztietan, gogor egin behar diogu etxailari. Bera pentsatzeko du irabaziko duela, bera pentsatzen du gauza guztiak egingo duela, eta horrela ari da ere Kataluniarekin.
baina ez du lortuko. Ez du lortuko hemen konpromisoa benetako hartzen badugu. Hartzen badugu konpromisoa aurrera jarraitzeko. Hartzen badugu konpromisoa euskal preso politikoak kaleratzeko. Konpromiso sendoago hartu behar dugu. Orain artekoak ez da nahikoa. Orain artekoak urtian bengo manifestazio erraldoia izan da ere ez da nahikoa. Mobilizazioak egiten ari garenak ez da nahikoa. Bultzatu egin behar dugu, behartu egin behar ditugu, behartu behar dugu, eragile guztiak, alderdi politiko guztiak behartu behar dugu, gobernuak alda dezan bere politika, kartzelako politika, hori lortu behar dugu. Odelakoa baita, unaiekin, Estatu Espainolak eraiki duen doktrina errepresiboa. Guziz, zuzengabea. Nazioarteko zuzenbidearen guziak urratzeaz gain, giza eskubideak bortizki zapaltzen baititu. Errepresioa zuzengabea eta krudela ere. Antoniak 10 urtez, semeak ikusi gabe iragantzituelarik, larriki gaixorik zegoela eta hiltzeko zorian, zuri joan, eskubide osoz, zor zaizun baditzapeko askatasuna behin eta berriz, bukatu dizute. Hortaz, Antoniak neork baino hobeki zekien, presoen senideek, zenbat sufrimendu jasan eta zenbat nigar isuri behar duten. Horregatik diogu, ezkerrabertzaleak ez duela neoren gandik gizatasun lekzionerik onartzen. Arrokeririk gabe, baina arrotasun osoz, Antoniak bere seme alaben borroka ibilbideari begiratzen aldio, holako militantei esker, Euskal Herriak bizirik dagoelako.